ekin zion denboraldiari KAE Ligak, baina maila nagusian, lehenengo maila horretan. Datorren astean hasiko da San Miguel Liga. Traineruetan Izarren Liga izango litzatekeena. Eta bigarren txandako lau ontziak prest ditugu. Orio lehenengo kaletik, Donostiako Kaiarriba bigarren kaletik, Kamargo hirugarren kaletik eta Zierbena laugarrenetik. Bandera zuria lehorrean eta hasi da bigarren txanda. Atzo lau ontzien artean, lau ontzi hauen artean Oriok egin zuen denborarik onena. Kamargori 3 segundo atera zizkion, txanda berean aritu ziren Orio eta Kamargo erreferentzia ona da hori beraz. Zazpigarren tokian Kaiarriba sailkatu zen eta hortik aurrera denborak aztertu ezkero zulo handia izan zen. Pentsa zazue, Pasaido Animanek zazpigarrenari Kaiarribari 33 segundo atera zizkion eta 8garrena Zierbena izan zen ia minutu batera 59 segundora. Beraz, atzoko denborak aztertuta eta atzo ez zait iruditzen itsasoaldetik eta lako gora berarik izan zenik haizearekin eta bat behar bada hirugarren txandan bai haize apurren bat ekarri zuen, baina hor zulo handi xamarra antziman liteke. Estropada bat baino ez da, ea gaur zer gertatzen den, baina badirudi beste maila batean direla lehenengo 7 ontzioiek eta atzera xeago behar dutela Zierbenak, Hondarribia, Portugaletek, Busturialdeak eta Hondarra, baina kontuz, Hondarribia estropada hon egin duelako lehenengo txandan eta ea zertan diren bigarren txandan ari diren lau hauek. Veterano bat, Kaiarribakoen patroia, Asier López. Hor dituzue Donostiarra. Hauek berriz ere trainerua osatuta, gora bera asko izan ondoren, iaz Etxartek utzi du edo bota zuten eta Jose Ramon Mendizabalekin bertako batekin lanean Zarautz utzi duen tokian utzi du Jose Ramon Mendizabalek mendik eta orain lan ona egiteko asmotan da Donostiarra taldearekin, arroldari askorekin, 40 bat ba omen ditu eta ea ba, pixkana hauek zer nolako lana egiten duten. Bai, luzea begirako lana da pixka bat, bi ontzire badituzte, zu esan bezala jende pilo bat, baina bueno, jende berria leku askotatik etorritakoa, eta pixka bat nik uste dut horre, ziurtasuna, eta pixka bat animoak eta beren artean giro on bat sortu horre, oraindik istilu batzuk edo izango dituzte, nik uste dut oraindik erabat konpondu gabiek izango dituztela hor barrungo batrapuzarroiek, eta pixka bat horiek konpontzen ai diren bezala, pixka bat egonkortu ontzila eta taldea, eta nik uste mendik hortarako lantxukuna egiteko aukera daukala, ez? Ikusten dugu Kamargo ordola, baino borrokan Oriokin, ez? Oraindik estropada hasi berria da, eta denak segundo baten barruan daude lau taldeak, ez? Horre Kamargo eta Orio batea, eta zertxo bat atzea hasiago Zierban eta Kaiarribaz, oraingo segundo bat, baino hasi besteik ez da egin hau, eta denak lauak ere gainean daude, ez? Iaz Kamargo liga honetan aritu zen eta maila honean 3. tokian sailkatu zen, azkenean playoffetatik kanpo geratu zen isuntzak enduzion tokia, Ibon Urbieta hor lanean ari dena azken urte hauetan eta Kamargo kontutan hartzeko moduko trainerua azken sailkapenean goiko tokietan ibili beharko lukeelako. Atzo Orio mendean hartu zuen, une honetan estropada buru da Kamargo, tostaz tosta, Orio segundo batera, Zierbena 2 segundora eta Kaiarriba 3 segundora. Esan behar dago Zierbenak, Patxi frantzesekin Laredo kutzitako toki hartu duela, esan dizugu, Laredo desagertu din dela San Miguel Ligan aurreko demoraldian eta nahiko arazo izan zuten iaz trainerua osatzeko, uste dut erdi irrifarrez eta berarekin hitz egiten genuen ordezkariarekin eta nik atera beharko dut esaten zuen berak eta alaxe da, jenderik gabe ibili ziren eta pentsa ezazu da aurten trainerurik ez eta bai, prestatzaileak ere utzi egin zuen, derrigorrezko arraunlaia beak hartu, lekuak denak aldatuta eta pixka bat hori zen, ez? Bixi, denboraldia amaitu arteko hori, ez? Estropadak egin beharra zeuden egin, baino ikusten zen oso beraz etorrela arazo handi xamarra zegoela
eta berako abiaduro ezin geratuko zutela torrela gertatu da, ez? Lehen esan dugun bezala taldea desein etzegen egingo, baino oso ikututa geratu eta oso lur jota, ez? Pare-parean dira Camargo eta Orio, 4 eta 56 egin du Hondarribiak. Lehenengo Ziabogan, Camargok eta Oriok 4 eta 56. Segundo berean dira beraz, Zierbenak 4 minutu eta 50 segundo, Kaiarribak 4 minutu eta 51 segundo. Ondo gaur Zierbena, Kaiarriba 4. tokian da, 5 segundoren bueltan beraz. 4 ontziak eta 4 hauek hobetu egin dituzte, lehenengo txandako ontziek egin dituzten denborak batez ere, Hondarribiak egin duen denbora. Hondarribiari Kaiarribak, txanda honetako 4. 5 segundo atera dizkio. Eta gustura dira oriotarrak, horien artean, Luis Javier Amenabar, normala den bezala. Egunon. Kaixo, egunon. Bueno, punta nortxe, pare-parean Camargorekin, lehen da biziko helburu hori zen, ez da, hortxe goian ibiltzea. Burrukan ibiltzea gutxinez. Gainera, ondu egin duzue, Hondarribiak aurreko txandan egin duen demorariko berena, horrek esan nahi du gauzak finkatzen ari direla, bakoitza bere toki hartzen ari dela. Bai, gure helburua zen, bigarren tandan ondo ibili, eta alizan ezkeo 3. sartu, baino, hori bakigu saltxamarra dela. Garrantzitsua da, bigarren talde hon bat edukitzea. Horrek, beti aipatu izan dugu Oriok, mutil asko dituela, asko direla Oriora hurbildu nahi dutenak, eta bigarren talde horrek hori erakusten du, bigarren talde indartsu bat garrantzitsua da. Bai, atzo izan genuen presentazioa Orion, eta horreneko taldeen 10 mutil bigarrengo taldetikan pasata daudenak. Guretzat hori pozarria. Horrek esan nahi du oinarrizko lana egiten dela. Bai, dudik gabe. Erki, gozatu asko, hemen bestean guztietan. Erki, eskarrik asko. Zuei. Bale, Eta Oriokoen traineruan, veterano bat 3. tostan, estriborretik. Txabola, Inigo Arruti eta Baborretik, beste veterano bat, baina ez traineruetan. Oier Aizpurua piragüista, munduko txapeldun izana da maratoian, eta beste erronka bati ekin zion joan zen eguan, berarekin izan ginen gainera. Gustura zebilen garaiatan sufritzen hori bai, lehenengo arraunkadak zituelako, baina barruan da Oier Aizpurua, eta hortxe ikusi ditugu 3. tostan, Inigo Arruti, Txabola eta Oier Aizpurua. Esan daiteke bi mundialista ia, ez? Tosta berean eserita, eta dudarik gabe, olako gehien bat Txabolakin, olako veterano bat hor barruan egotea bestearentzako poza da, ez? Hau ere Oier veteranoare bai, uretak kontu horietan, baina beste arronkera klase batean, ez? Hortaz, nik uste taldea indartzeko moduko bi gizon direla, ez? Bi estropada batean Orio eta Camargo joan dira, segundo berean dira, tosta jarraitzen dute, orain Orio aurretik, gero Camargo, une honetan, GPS dioenez, Orio apurremat aurretik da, Zierbena, 7 segundora, eta Kaiarriba ere 7 segundora da. Larri beraz gauzak eta Zierbanakoak ere larri, urari begira, Roberto Álvarez, egunon, buenos días. Hola, 7 segundos, no es mucho y puede ser un mundo. Pues hombre, comparado a lo de ayer, que ya en la primera Ciaboga nos llevaban pues primero 17 o 18, pues no cabe duda que hoy estamos pues cerca de lo que debiéramos de ser, vamos, por entrenamientos y por esto, pero ayer pues nos salió un día pues fatal porque se salieron de remada y de todo. Esperamos que sigan así y mantener eso. Sabemos que los dos equipos que van delante pues son equipos fuertes, y si mantenemos pues esa diferencia un poquito más, pues bueno, es para estar contentos, y más después de lo de ayer. Pues el que se arrima a un grupo fuerte es que también es bastante fuerte, ¿no? Exactamente, pues por eso sí, a ver si se toma ejemplo de lo de hoy y vemos que no somos tan malos como ayer y que podemos hacer cosas. Así sea, gracias. Vale, es que Zierbenak ordezkaria garbitu digu, atzokoa etzela normala izan, egun txarra izan zutela, arrankera galduta ibili zirela, eta argi dago gaur askoz ere maila hobea ematen ari direla. Estropada buru, jarraitzen du Oriok, segundo batera orain Camargo. Orio aurreko denboraldian KAE bigarren mailan aritu zen, KAE bi ligan aritu zen,
bandera guztiak kendu zizkion Astillero, dendenak, baita estropada batean uste dut getxon izan zela Astillero ziaboketako bat estriborretik egin, eta Orio 15-17 segundo aurretik izan zuen, eta hala ere gura irabazi egin zion atzera egin, ziaboga behar bezala eman, eta azkenean Astillero bandera kendu egin zion Oriori. Astillero eta Orio igo ziren kae batera, eta bigarren txanda honetan Orio estropada buru da, Orio B jakina, Camargo segundo batera, Kaiarriba orain bederatzira, eta Zierbena 10era. Ea Orioren denbora, Hondarribiak 10 minutu eta 5 segundoko denbora egin du, hortik behera, erraz gainera Orio, 9 minutu eta 56 segundo, Camargo segundo eskasera, eta hirugarren